Enpresa publikoak erantzukizun sozial korporatiboa sustatzeko tresna funtsezkoak dira, bai Txinan, bai gorabidean dauden herrialdeetan. Kontzeptu horretan inplizitua dago enpresa publikoek ondasunak eta zerbitzuak ekoizteko modu alternatibo bat eskaintzen dutela, eta kontrol publikoak horiei interes orokorrarekin lerrokatutako jokabideak exigitzeko aukera ematen diela. Zentzu horretan, erantzukizun sozial korporatiboa enpresa publikoaren berezko ezaugarrietako bat da, hala ere. Eragina horrek enpresa publikoaren ekoizpen gaitasunaren konfiantzaren mende dago. Gorabidean dauden herrialdeetan sektore publikoaren eraginkortasuna onartzen da, eta horrek ahalbidetzen du enpresa horiek gizarte erantzukizuna sustatzeko gaitasun handiagoa izatea. Hau ez da beti gertatzen Europako mendebaldean, privatizazio masiboak eta enpresa publikoen gaitasunaren ez sinesmena direla eta enpresa publikoen erantzukizun sozialak eragin zabala du, langabezia murrizten laguntzen du. Enpleguaren banaketa errazten du, eta langile, hornitzaile eta bezeroen arteko harremanak erregulatzen ditu. Kontua ez da enpresa publikoek erantzukizun hori automatikoki betetzen dutenik, baizik eta erakunde ikuskatzaileek aktibatu dezaketela beharraren arabera. Garapen ekonomikoak aurrera egiten duen heinean, gizarte arau hauek gero eta garrantzitsuagoak bihurtzen dira. Eta enpresa publikoek gero eta gehiago bete behar dituzte interes taldeekin duten konpromisoa, herrialde horietan. Enpresa publikoek duten zeregina ekonomia eta gizartearen egitura osoan barreiatzen da ohikoa da entzutea. Gobernuek enpresa handiak kontrolatzen ez badituzte, enpresa handiek gobernuak kontrolatzen dituzte. Horregatik, enpresen sektore publikoak, batez ere sektore estrategikoetan, funtsezko tresna bihurtzen dira herrialde horietan ekonomia, gizarte eta politika interes orokorreko irizpideekin lerrokatzeko. Mendebaldeko estiloan edo gobernu zentral indartsuen bidez.